Aupa, kaixo, eta ongi etorri berriz ere gitarra euskarazera. Gaur kuraiaren kanta mitikoenetako bat ikasiko dugu. Ez da kanta oso zaila benetan esaten dizuet. Naiz eta zati batzuetan zailtasunen bat badaukan, orokorrean kanta dexente erraxa iruditzen zait. Beraz, hasi berriak baldin bazarete, ikasi dezakezuen kanta bat da. Afinazio aldetik, drop D afinazioan dago, hau da, gitarra osoa normal afinatuta izango bagenu, seigarren soka tono bat jeitsiko diogu mi notatik re notara. Eta besterik gabe, badakizue gustatzen baldin bazaizue, gelditu amaierara arte eta ikasiko dugula. Egurre!
dituzue kanta nola den, gutxi gora bera. Gutxi gora bera diot beti bezala, ze badakizue kanta belarriz aterata dagoela, eta ba, posible da originalarekin erabat bat ez etortzea. Baina nik uste dut desente hurbildu garela. Eta hasteko lehen riffa edo riff nagusia erakutsiko dizuet. Riffa egiteko nire gomendioa honako hau da. Behatz txikia erabili beti akordearen kolorea sartzeko. Eta orduan, lehen akordea jo, lain, behatz amutitu gabe, gero, lehen lau eta ikuaren behatz ikilokatu, gero, gozean nazatzen zuenean, txikia berriere, eta bizarren behar, txikia, zazunearen behar, misterio gehiago. Gomendio bezala esango nizueke kostatzen baldin bazaizue akordea lehen kolpean osorik jotzea, egin dezakezuena da. Mantendu, eta orain, lehenengo bosta jo, eta gero sartzen kolorea. Bai, bai. Orduan, ben jau eginda daukagula, estrofa, lehen estrofa baino lehenago egiten duena da kolorerik gabe kintak airean jo. Bai? Eta bigarren gitarrak egiten du bigarren gitarrak egiten duen zatitxo honetan esango nizuekin gomendio bakarra da nota hau mantentzeko beste notak jotzen dituzuen bitartean. Eta behin ja ona iritsi garela, berriro ere hemen nota hau jotzen du eta basuarekin lehen estrofara sartuko ginateke. Bueno, behin ja estrofara iritsi garenean egin behar duzuena da eskuin eskuarekin palm mute teknika erabili, hau da muteatu, sokak, zati hau, eskuaren zati hau soken gainean jarri, eta nire gomendioa da kolpe guztiak beherantz jotzeko, uste dudalako soinua hobea dela, baina ez baldin bazarete iristen hau egitera. Egin dezakezue gora eta bera ere. Nire ustez soinua hobea da guztiak beheraka eginda, baina bueno, hori ja zeuen esku uzten dut. Behin ja lehen estrofa hau egin dugula, sartuko litzateke lehen zubia, eta hemen dago kantako lehen zatitxo zaila. Egin behar duzu hemen, orain, behar zubia ona igo, nota ontara igo behar duzu, duan. Eta estribilloan jo behar duzuena riff nagusia da, beraz badakizue nola egin behar duzuen. Eta estribilloa amaitzen denean sexukadaren zatia sartzen da, lehenengo basuarekin, gero gitarra bat eta gero bi gitarra batera. Orduan, hemen egin behar duguna, hau da bigarren estrofa egin behar duguna da, egin dugun berdina teknikoki lehen estrofa, hau da. Pan, pan, lehenengoa beltza eta beste guztiak kortxeak palm mutedekin eta beheraka. Ez baldin bazarete iristen, kasu honetan ere, gora eta bera ere egin dezakezue. Eta behin ja puntu ontara iritsita, lehenengo gitarrak
Kanta osoa amaitu arte riff nagusia joko du, eta bigarren gitarrak egingo ditu bai soloa, eta bai estribiloko koloreak. Orduan, soloari dagokionez, uste dut tablaturetan nahiko argi ikusten dela, baina zailtasunik handiena izango litzateke zati hau, non eskuineko eskuarekin abiadura asko sartu behar dio zuen. Zaretela abiadurara iristen, etzazu abiadura hortan jo, jozazue kortxeatara orain arte bezala, eta naiz eta ez den erabat berdina izan, soinua eta soloaren feelinga esango genuke antzekoa izango da. Orduan, ben ja soloa jo dugula zubia etorriko litzateke berriro ere, eta zubia jota gero estribilloa, non bigarren gitarrak hasieran arreglo hauek egingo dituen. Hiru posizio hoiekin jolasten du hasieran eta gero estribilloaren azken zatian bigarren gitarrak egingo du zubian egiten duen berdina, hau da. Gitarra hau bakarrik geldituko da poliki-poliki itzaltzen den arte. Ba bueno, iritsi gara bideoaren amaierara, espero dut lagungarri izango zitzaizuela, eta hala izan baldin bada, badakizue, beti esaten dudan bezala, gustoko dut, bla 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 bla, baina are garrantzitsuago bidali zuen lagun gitarzale iruditzen baldin bazaizue gustatuko zaiela eta lagungarri izango zaiela. Eta besterik gabe, hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar. Aio!